ematen du azken aldian, medio guztietan eta guztien ahotan dagoela Iruña eraso sexisten kontuagatik eta bereziki La Manadaren auziagatik. Deskolokatuta utzi gaituzte egon diren deialdi batzuk, hemen Iruñan dola urte askotatik egiten delako lanketa oso zehatz bat, oso eragile guztiekin eta jendartearekin orokorrean, eta utzi gaituzte pixka bat harrituta eta sentitu dugu erantzun bat emateko beharra, baina gehiago kanpora begira eta ez gure hirira begira ikusten dugulako hemen egiten den lana azken urteetan ja baloratua izaten ari da, ikusgarria izaten ari da, eta uste dugu orain arte bezala lanean jarraitu behar dugula, urte osoan zehar egiten den lanketa bat da, ez bakarrik San Ferminetan, bai auzoetako jaietan eta bai jaietatik kanpo egiten den zerbait da, eta uste dugu hori txikitik landu beharreko gai bat dela, azkenan lortu ditzagun erasorik gabeko jai batzuk eta bereziki gozagarriak diren jai batzuk. Eta azken urteetan, batez ere orain dela 2 urtetik hona, erasoak salatzen hasi direla, eta uste dugu eraso salaketa horiek direla orain dela urte pila hasitako prozesu baten fruitua. San Ferminak beti probestu izan dira, orain dela urte pila, aldarriak kalera eramateko eta kaleak aldarriz betetzeko, eta baita ere mugimendu feministaren erramienta bat izan dira. Azpimarratu beharra dago, azken urteetan kriston lana egon dela, eta ez dela bakarrik lan puntual bat San Ferminei begira, baizik eta urteko lan potentea eta mugimendu feministaren lan potentea. Eta orain dela, erregimena boterean ez dagoenetik, aldatu izan dela gure lanketa, udalarekin elkarlanean aritu gara, eta gure mezua jendearen gana askoz errezago eta jende gehiagoren gana heldu izan da. Eta baita ere, Gora Iruñarekin adibidez egindako elkarlana oso potentea izan da jaiei begira, bai mugimendu feministak bere lanketa egiten du eta protokoloa ados dezake, baina oso garrantzitsua da honelako jai batzuen aurrean elkarlana sustatzea eta herri mugimenduarekin aritzea. Baita ere, aipatzea kolektibo ezberdinak egin dituzten deialdiak San Ferminak baino lehenago adibidez, Farrukas deitzen duen gaueko manifestaldia. Eta uste dugu oso garrantzitsua dela mugimendu feministaren lana zentratzea bakarrik erasoetan eta eraso horien erantzunetan. Azkenean beti esaten dugu jaiak direla gure jendartearen isla, eta bertan reproduzitzen direla gure baloreak, gure harreman motak, baina uste dugu ere badela subertsiorako espazio bat, azkenean hor representatzen dugu izan nahiko genukeen herri hori edo jendarte hori. Eta horregatik uste dugu oso garrantzitsua dela urte osoan egiten den lana, azkenean jai eredua aldatzeko egiten dugun lana, eta garrantzia jartzea ez bakarrik erasoak baldin badaude erantzuna ematen, baizik eta ikusgarritasuna ematen emakumei bai holtza gainean, bai holtza azpian, ze lan egiten diren ikusgarriak direnak, zein diren ikusezinagoak direnak eta horiek ikusgarriago egin, da pixka bat prozesu osoan izatea garrantzia feminismoak, zenean jaiak gozatzeko direla eta gure aldarri nagusia da gozamena, eta horregatik uste dugu jaietan denok gure espazio eduki behar dugula, plazak okupatu behar direla, kaleak okupatu behar ditugula, gauak eta egunak okupatu behar ditugula, eta horiek gozatu behar ditugula elkarrekin.